Kaixo, Ekimetz naiz, Gipuzkoako orientazio taldetik nator, eta Kristinania Fundazioarekin batera egin ditugun orientazio kirolarekin zerikusia daukaten ibilbideak azaltzera nator. Orientazio kirola mapa baten bitartez egiten dugun ibilbide bat da. Hau da, helburua da, mapan jartzen duen ibilbidea osatu eta bukaerara iristea. Eta maparen bitartez mendia bisitatuko dugu eta naturarekin zerikusia daukan kirol bat egingo dugu. Lehenik eta behin fijatu beharriana da, mapa berak badaukala iparra markatua nonbaiten. Iparra jakinik itsasora dagoela, kasu honetan Donostin, mapa beti hartu behar dugu eta iparra jartzen duen, N-a jartzen duen tokia, kasu honetan, biratu behar dugu itsasora begiratzeko. Kasu honetan nire bizkarrean dakagu itsasoa, beraz, mapa hau itsasora begira jarri beharko genuke. Esanguratsuan marretakoak diaz sestrakurbak deitzen dianak. Ikuste dituzue, marra marroiak mendi osoan zehar banaturik daudenak borobilak egiten. Sestrakurba horiek altuera adierazteko balio du. Geroz eta elkartuago egon sestrakurba, geroz eta aldapatsuagoa izango da ingurua, eta geroz eta zabalduagoak egon sestrakurba, geroz eta lauagoa izango da. Ze elementu gehiago ikusi ditzazkegu mapan. Bazkagu fondoko koloreak deitzen dianak. Kasu honetan, txuria da asko ikusten dena, txuria basoakin lotzen dugu beti. Bestalde baita berdea asko ikusten da, berdea vegetazioakin lotzen dugu. Geroz eta berde ilunagoa, geroz eta berde espesoagoa izangoa edo zailagoa hortikan ibiltzeko. Horiak edo naranjak lotzen ditugu larre irikiekin. Hau da, gora begiratu eta zuhaitzak ikusten ez ditugun toki batean. Kenik hasi baino lehen jakin behar duguna da, urdinez ditugun elementuak uraekin lotzen ditugula. Hau da, ikusten duzu lakutxo hori, lakutxo hori adibidez, mapan urdinez adieraziko dugu. Kasu honetan, borobil urdinez. Bere eskubialetik pasazkero, badakigu nun gauden eta ze aldetatik pasatzen ari gehan. Beraz, elementu txiki horiekin eta mapan dazkagun lehendarekin, gauza gehiago gehitzen ditula, nik azaldu ez ditudanak, ja hasi gaitezke ibilbidea egiten. Baina, nola hasi gaitezke guk? Mapa ikusi dugu, nola adierazten dugu nola den ibilbidea. Gorriz dauden elementu guztiak mapan zehar, gure ibilbidea nola hasi eta nola bukatu adierazten dugu. Hasiera eta gehienetan mapa hartzen dugun tokia adierazten da triangelu gorri batez. Lehenik eta behin mapa hortan triangelu gorri hori aurkitu beharko dugu. Nola jakin, nola jarraitu behar dugu? Triangelu hori lotuta egongo da urrengo borobil batera. Eta borobil hori bat zenbakia edukiko du, beraz hori izango da gure lehenengo puntua bisitatu behar duguna. Baina iristen gehala, egin beharko duguna mapari buelta eman eta ikusi ea dauden argazkietatikan zein den aurkitu dugun baliza. Eta honela egin beharko dugu ibilbide guztian zehar. Ha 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 ha!